hartzea, ematea da. Ongi etorri, Albina Stardusten unea iritsi da, Izar disko aurkeztera da etor da dela, Izarra. Albina Stardust, dantzarako prest? Bai, super prest, orain justo kolokatzen, baina bestela oso prest. Bueno, badakizue, hemen Albinarekin lotxak albo bat erotzi behar direla, pista lehertu behar dela, eta hemen, lehen da biziko lerrotik azkeneko naino, eneko Albina dantzan denak. Hori da. Denak dantzan, denak gozatzen, gora travestiak eta izan aske. Zuekin, Albina Stardust! Zeruan zenbat izaretzale, lurrean ibaien emarie baki, loratu nahi dugu zuen arantzak kendu. Hainbeste babesten duzuen altxorra, harri bitxi gabe, besterik zaborra, kultura berdina, baina iragan ezina, egaldi berean, gu gara orain zorgina. Gu gara orain zorgina. Gu gara orain zorgina. Errena zazo, edo soka kaska, tu ez gara beldor, oio egizo, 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 egizo. Tu ez gara beldor, oio egizo, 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 egoak edaki. Guazen izkigute, zuenak izango ginen, baina izkinateke, gu geu gehiago izango. Gu geu gehiago izango. Gu geu gehiago izango. Wow. Ai ama. Bueno, arratsaldeon, zer moduz? Hija, dirudi hau funeral bat, zer moduz? Oso ongi horrela bai. Bueno,
Aurkeztu dugun abesti hau erre deitzen da, eta abesti honen bitartez aldarrikatu nahi dugu gure identitatea, travestia gara, ezbitarra gara, marika gara, boiera gara, transa gara, eta nekatu gara ja egoera honekin, nekatu gara. Oiukatuko dugu nor garen, eta errespetatuko gaituzue. Ez dago beste aukerarik. Ez dago beste aukerarik. Ai, ama, urduri atera nahi zen, orain ja hobe, Bueno, aurten nire lehenengo diska atera dut, Izar deitzen da, erosi dezakezue, dago, bagabigaren estandean, 10 euro, da pasada hutsa. Eta diskan entzungo duguna lehen galdetu dit pertsona batek, ze musika mota da? Musika travestia da. Eta hala da. Eta musika travestiarekin dantza egingo dugu, baina baita ikasiko dugu. Mezua entzungo dugu, eta gehien bat memoria egingo dugu. Orain abestuko dizuet abesti bat deitzen dena Tuli Tuli. Ezagutzen duzue? Ai, ze pasada, las fans, lo más. Ba, abesti hau egiteko nahi dut mesedez holtzara etortzea. The one and only. Jogurina Boroba. Kaixo maitea. Kaixo, zer modu zaudete? Baldakizue euskal trabezia garela. Benetan, ni hasi nintzen oain dela urte asko, egiten euskeraz, eta hemen dago bera, hor atzetikan badago beste bi, baina, hemendik aurrera askoz gehiago egongo dira, eta borrokatuko dugu, ez dakizue zenbat. Gora euskal trabeztiak! Mila esker jogu hemen egotagatik, eta mila esker beti inspiratzeagatik, zeni musikan hasti nintzen jogurinak inspiratuta. Eta hotxenean dagoen bigarren travestia naiz. Espero dut hemendik aurrera urtero travesti bat gutxienez. Eta bat baino gehiago badirare, no pasa nada, lasai. Ez da inoriltzen, egon gaitezke bat, 2, 3, 17 travesti, ze gara aizpak gara, noski baiet. Eta abesti honekin, omenaldi bat egina izen diegu gure borroka egin duten haiei, gure bidea irekizuten pertsonei, eta etorkizunen espero dugu, etorkizunerako bidea irekiagoa izate oraindik ere. Zuekin guztiokin, Tuli Tuli, denak dantzan! Tuli, venga ba! Venga denak, aldundutak, gora marikak eta boierak! Taberna batean, gaudela inortean, begiro da itzuli, egizu tuli, egin tuli tuli. Hau da zure gaua, suntxitu araua, sentitu aske, metatu aske, loratu aske. Gauez, da egunez, bota jasek izutuli, oiuz, da izirik, bota jasek izutuli. Begira, venga denak, denak, denak. Zabal begia. Oso
Eskuak mugitzen! Begira aurrera Daudela inortean Zabal begia Zure gaua, suntxitu araua Eman pausua Daudela inortean Zu ez zara bakarra Sentitu aske, maitatu aske, loratu aske Txalo bero bat, jogurina boro barentzat! Hau paso! Ze garrantzitsua den, gure historia ezagutzea, berriz ere ez errepikatzeko eta gauzako betzeko. Askotan dirudi atzerakagoa zela, baina nik ikuspegi positiboa izan nahi dut eta espero dut gutxinaka aurrera joaten ari garela. Eta horren isla izan daiteke hemen gaur travesti bat egotea. Oraindik ere asko dugu egiteko, baino egiten jarraituko dugu, zalantzarik ez izan. Eta bueno, guazten urrengo abestiarekin. Nik abesti esaten dela nire jita. Abesti hau, bueno, entzun da Euskal Herria osotik izan da pasada bat, osea, la Super Bowl. Ezagutzen duzue Arribitxi? Bai. Ai, zu erregina. Da, abestuko duzuen nirekin? Letra da super erresa. Nik esaten dudanean, U-A, zuek esango duzue, Arribitxi. Bega, entxegu bat, U-A, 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 errasa da, ez? Zuek ere, Bai, abestuko duzue? Bai. Bueno, daude. Monstro bat ikusten bezala. A ber, abestuko dugu denak elkarrekin, venga, U-A, U-A, U-A. Oso ongi, nik baino behiten duzue. Venga, ba. Ba, nik jarriko dut hau. Txer bihurtu naiz. Venga, ba. Etorri mesedez. Gora dantzariak! Prest daudete? Ba, hau da, Arribitxi. Venga, ba! Naiz Arribitxi. U-A, Arribitxi. U-A, Arribitxi. U-A, Arribitxi. U-A, Arribitxi. Asteburua iritsi, nahi dut lurreraino jeitsi, guaz batera gaua da gurea, festa eta kalea esku batean glos eta katxi, ta bestean Versace ez naiz ez jurro espigaz bakarra, naiz trabez ez bitarra. Mundu guztia begira, txosnen nago dizdira, mundu guztia begira, ni naiz Arribitxia, mundu guztia begira, txosnen nago dizdira, mundu guztia begira, ni naiz Arribitxia. Besten begiak ez dira ispilua, argizan maite hau da zure momentua. Besten begiak ez dira ispilua, argizan maite hau da nire momentua. Naiz Arribitxi, naiz Arribitxi, naiz Arribitxi, naiz Arribitxi. Naiz Arribitxi. U-A, Arribitxi. Denak. U-A, Arribitxi. U-A, Arribitxi. U-A, Arribitxi. Txoratzen naiz. Zerbitzu bat naiz. Txoratzen naiz. Arribitxia naiz. Beste begiak ez dira ispilua, argizan maite hau da zure momentua. Beste begiak ez dira ispilua, eta orain
Denak bera. Denak bera. Denak bera. Eta agurtuko dugu gure bat. Denak gora. Ozoge. Naiz arribitzi. Naiz arribitzi. Bueno, zer moduz ari zeret pasatzen? Ondo, ongi, naparrik badugu hemen? Bai, naparren bat, Nafarroako norbait, bai ez? Gora Nafarroa! Gora Burlata! Oso ongi. Ongi dago ere, baina bueno. Bueno, nago pizka turduri. Ze aitortu behar duzuet, niretzat hau oso berezia dela. Badakizue ahotsenean abesteko artista asko aurkezten direla, eta batzuk hautatzen direla. Hemendik eskerrak nire proposamen hautatzeagatik, travesti baten artea baloratzeagatik, askotan oraindik ere borroka handia egin behar dugulako gure artea arte bezala ulertzeko. Baina hemen gaude, marikones! Eta jarraituko dugu. Bueno, nik urte desente daramat draga egiten, baina beti esaten dut travesti jaio nintzela. Eta inspirazioa kalean dago. Zuek inspiratzen nauzue, aurrek inspiratzen naute, travesti askok inspiratzen naute. Eta nik abesti honekin omenaldi txiki bat egina izan diot nire haurtzaro barra nerabezaroan, asko inspiratu nauen talde bati, dela Hemendikat, ezagutzen duzue? Bai ez. Neri asko inspiratu naute, uste dut aintzindariak izan zirela genero batean. Ni aintzindari naiz beste genero batean, dela ezbitartasuna. Ezbitarra naiz, bakizu eren ezbitar bat? Bai ez, zuek ere bakizue? Ba oso ongi, ulertu behar dugu ja, gizarte honetan ez dena neskak eta mutilak. Badagoela, kariño, hortzadar zoragarri bat. Eta bertan denetarik sartzen da. Utzi ja mesedez dena banatzen, mutilak eta neskak, arroxa eta urdina. Eta jantzi nahi duzuena, ibili nahi duzuen bezala. Itzegin nahi duzuen bezala. Ligatu nahi duzuenarekin. Mesedez eta favorez, Oraindik ere zenbat gauza entzun behar ditugun. Zenbat barbaridade entzun behar ditugun eta ikusi behar ditugun. Diskurso hau gerorako utzi behar nuen, baino ulertu behar dugu ere, arazoa besteak direla. Arazoa direla, edo momentu oro esaten ari direnak nor garen, edo zer egiten dugun, edo zer ez genuke egin behar. Zuek duzue arazoa, utzi neri pakean, mesedez. Utzi pakean. Jazta. Utzi pakean. Eta bukatzeko, bisexualitatea ez da etapa bat, Bisexualak gara. Eta gu ere gara aparte. Eta bueno, jazta, eski hasten naiz gariño eta ez dut bukatu. Hemendikati egingo diogu orai omenaldi bat, abesti honekin deitzen dela, ez, ze hori egin dute ETB maratoian, orduan. Ba beste bat egingo dela, ba inork ez du ezagutzen. Orain, sartu maitea! Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak. Orain da, orain da. Denak! Orain da, Txalo bero bat mesedez, Irantzu eta Marina! Onenak zarete! Bega, denak dantzan! Iru, bi, bat, guaze!
ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoak antolatu gure ardurak izaten dira. Orainan unote da gozatzeko aukera eta bizitzeko zoramena. Gerokoa ustazu egin beharrak aztu. Dena kanta! Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorren erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorren erabakiak zure esku daude. Onenak! Ikasketak ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara robotak aurretik programatu eta askatasuna ere behar dugu. Orainan unote da gozatzeko aukera eta bizitzeko zoramena. Gerokoa ustazu egin beharrak hartu, egintzazu gustokoena. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorren erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorren erabakiak zure esku daude. Orain da zure sentimenduak mundu guztira plazaratzeko unea. Ordua zabaltzeko barruan duzun arima gaztea. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorren erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia aurrera eraman asmo guztiak. Ez utzi edonorren erabakiak zure esku daude. Denak dantza! Dena! Bukatzen dela! Aupa zuen! Txalo bat, Irantzu eta Marina! Ai, ama. Ze pasada. Ni ganekatzen hasia naiz. Zuek zer moduz? Ondo! Dantza egiten ari zarete? Ba, oi. Nabari da Euskal Herrian gaudela, Dantza egiten ari zarete? Oso ongi. Bueno, berri txarrak ditut, eta ez da musika taldea. Showa bukatzen ari da. Nahi baduzu egon naiteke hemen 3 ordu, Gauza bera egiten behin eta berriz. Baina ez. Showa bukatzen ari da, eta showa bukatzeko uste dut egingo dudala nire diskan, nire abestirik gogokoena, deitzen dela Zuek. Entzun duzue? Marikon, bantzun behar da. Diska salgai bagabigaren estandean, 10 euro, divinoa da. Eta bertan entzun dituzuen temazo guztiak entzungo dituzue. Gehi beste batzuk, noski baiet. Abesti hau da lehen esan dizuedana, gero aipatuko nuela, baina aipatuko dut berriz. Zuek idatzi genuen, konturatu ginenean, gu ez dugula inbeste pentsatzen nor garen, edo ezbitarra garela, edo marika garela, edo dena delakoa. Dela kaleak esaten diguna momentu oro, nor garen, zer egiten duzun, zer ez duzun egin behar,
omenez, anez, arropa hau bai, arropa hau ez, komun ontara bai, komun ontara ez. Benetan, da nekagarria. Eta beste hau deitzen da zuek, ze arazoa, zuek zarete. Orduan foko aldatu nahi genuen, eta ispilu bat jarri nahi genuen, eta ez genuen nahi beste askatasun oihu bat egin, berriz ere aldarrikatu aski izan nahi dugu, edo hau egin nahi dugu, edo bestea baizik, eta ispilua jarri eta esan, zuek ez diguzue uzten aske izaten, zuek zarete. Eta hortarako, nola ez, travesti zoragarriekin egin dut abesti hau, nire aizpak diren travestiekin egin dut abesti hau, eta mesedez, ateratzea, Jogurina Boroba, berriz ere, look berria, Ke tia. Ateratzea ere, Divina Komedia, dela nire bikotea, por cierto. Eta ateratzea ere, Xarma Leone, mesedez ordizitik. A ber, jogurinak banatuko ditu mikroak. Oso ongi, oso ongi. Eta baita nola ez, gure dantzari zoragarriak, Irantzu eta Marina. Mila esker. Madonna bezala, zuzenean aldaketak. Hortxe, oso ongi, oso ongi. Ba, jazta, hasiko gara, ez? Bai, ba, venga, zuekin guztiokin, zuek. Hau bai, azkenekoa da, Denak dantzan! Nor da horrela sentiarazten gaituena, zuera txuz beteta, zuera inez josita. Nor da bizitza oztopatzen gaituena, zuek gira da epaie, zuek salatzaie. Zuek txikitatik zuen etiketa zikinak, bi hotzera jaurtiak zuen geziak. Ni baino lehen esan didazuen hor naizen, zuen espetxe, bihurtu da nire jauretxe. Utxipaken, ez gaude zuen menpe, gure lumak, izan gaitu beti presente. Bokatu da, ez gara egon inoiz bakarrik, gure lumak, jantzi du beti gure armarri. Jantzi du beti gure armarri. Gora luma! Jantzi du beti gure armarri. Norbea horrela sentiarazten gaituena, zumea txuz beteta, zuera inez josita. Norda bizitza oztopatzen gaituena, zue gira da epaie, zumea salatzaie. Denak dantza! Zuek, mea salatzaie. Zuek, zue gira da epaie, mea salatzaie. Zuek, hitz zorrotzek mozten dituzten erraiak, zuei esker bota dituzte sustraiak. Hor bainetan, loratu da gure aztarna, gorputzean, lorategi baten xarma. Etengabe, guda berdina borrokatzen, ezin bizi, denarentzat baimen askatzen. Gorretoak, egin zaitu gorrotagarri, gure lumak, jantzi du beti gure armarri. Nor da horrela sentiarazten gaituena, zuea txuz beteta, zuea inez josita. Nor da bizitza oztopatzen gaituena, zue gira da epaie, bea salatzaie. Zue gira da epaie, bai, zue gira da epaie, bea salatzaie. Zue gira da epaie, zue gira da epaie, bea salatzaie.
hilabeteak hauen saiatzen, eta ez aigu atera. Ai, ama. Orain bai, showa bukatu da. Denborazten bozer muzdarokoaz? Minutu bakarra dugu. Ke pasada, zein ongi kalkulatu dugun txalo bat guretzat. Azkenengo aldiz jarriko naiz intensita, mila esker guztioi etortzeagatik, mila esker aukera emateagatik, mila esker travestiak babesteagatik, beharrezkoa baita. Gora zuek, mila esker teknikariei ere, zoragarriak zarete, Furi, hemen zaudela ere, mila esker maitea. Aimar, mila esker guztioi. Jogurina Boroba, Marina, Divina Komedia, Sharma Leone, Irantzu, eta ni neu, Albina Stardust. Mila esker guztioi eta izan aske beti. Gustatu zaizue? Bestela os monto un pollo, ya verás. Musu handi bat, gora zuek eta gora euskara ere!